urrengo izlariarekin, Ane Ortiz da bera, Maizekoa, eta berak eskainiko digun hitzaldiaren izenburua plano analogiko eta digitalean garena da. Orduan, pixkat labur-labur bere buru aurkeztuko dut. Ane Ortiz Maize Sexologia Zentroko lankidea da, hezkuntzako irakasle ikasketak egin zituen eta emakume eta gizonezkoen arteko berdintasunean aditua da, hezkuntza espezializatearekin. Eta, gaur eskainiko digun hitzaldiaren inguruan, pixkate izenburuak berak azaltzen duen bezala, plano analogiko eta digitalean garen horren inguruan arituko gara. Orduan, besterik gabe ez naiz gehiago luzatuko Ane, zurea da hitza eta hori, eskerrik asko. Ederto. Egun on guztioi, espero dut goiza interesgarria izatea, eta horrekin jarraitzea. Orduan, momentu honetan nire aurkezpena egiteko, aurkezpentxo bat konpartituko dizuet, ez dakit imaginatzen dut dena ondo ikusiko dela. A ber, momentutxo bat, segundutxo bat, ontxe jarriko berriro, vale, listo. Vale. Orduan, gaurko minutu, edo urrengo minututxo hauen helburua, gai desberdinen inguruan hausnartzea izango da, ez? Hausnarketa kolektiboa egitea. Orduan, planteatzen dizuetan lehenengo ideia da ez dagoela mundu erreal bat eta mundu virtual bat, ez? Askotan hitz egiten dugunean plano digitalaren inguruan, hitz egiten digute mundu virtual baten inguruan, eta ematen du nolabait virtuala dena existitzen ez dela. Eta azken finean bi planoak benetakoak dira, ez? Baina espazio desberdinak betetzen dituzte gure bizitzetan. Azken finean, ez dakit, zuen lagun min batek botatzen badizue Instagrametik ez duela haserretuta dagoela eta ez duela zuekin gehiago hitz egin nahi, ostras, hori gorpuztu egiten dugu, ezta? Edo maite dugun pertsona bat ikusten dugunean beste batekin sareetan, azkenean horrek mugitu egiten gaitu, ez? Orduan, hori importantea iruditzen zait, ez? Azpimarratzea, azken finean, plano desberdinetan gertatzen diren errealitate horiek bizi egiten ditugulako, eta askotan gainera uste baino gehiago. Eta beste hausnarketa interesgarri bat, urrengokoa da, ez? Zein da, sare sozialei buruz egiten den lanketaren ikuspegia. Ziur nago hor, pantailaren atzean zaudeten guztiok askotan izan dituzuela, sare sozialen erabilerari buruzko hitzaldi edo espazio desberdinak, eta askotan beti arriskuetatik eta beldurretatik abiatzen dira, ez? Gure eskuartzearekin parekatuz ikusi dugu sexualitatearekin gertatu den bezala, sare sozialen lanketa beti ikuspegi hauetatik egiten dela, ez? Eta argi daukagu zerbaiten miserietatik ezin dela ezer positiboa abiatu. Orduan, iruditzen zaigu oso importantea arriskuetaz hitz egitea, baina baita ere sare sozialek eskaintzen dituen gauza positibo guztien inguruan, ez? Hemen batzuk jarri ditut, baina badakit askoz gehiago daudela eta segurazki hau solasaldi bat izan ez gero, askoz gauza gehiago aterako liratekela, baina, bat bateko komunikazioa, ez? Ahalbidetzen du, saretzea, elkarte, talde desberdinen artean, aniztasunaren erakusleio ere bada, ez? Orain arte, invisibilizatuak izan diren hainbat errealitate plazaratzeko aukera eman du, komunikazioan zailtasunak dutenentzako ere espazio interesgarriak dira, ez? Eta erraztasunak eskaini dituenak, interes komunak dituzten pertsonak konektatzeko aukera ematen digu, informazio asko topatu dezakegu bertan, harremanak ligatu dezakegu, inspirazio iturri ere izan aldira sare sozialak, ez? Eta hor topatzen ditugun gauzak, orduan, argi dago, gauza positibo asko badaudela, ez? Baina
Goizean esnatu eta lehen gauza mobila hartu. Instagrama ireki, eta 5 minutu pasa ez tira, baina berriro egin zara damutu. Hor barneratuta zaude nonbait, tira. Baina denok egin ditugu halakoak ezta. Bueno, hemen ikusi dugun bezala, mutil honek esaten du ez, goizero esnatu eta egiten dudan lehenengo gauza mugikorra ikustea da. Hor zaudeten, pantailaren bestaldean zaudeten artean, zeintzuk egiten duzue gauza bera, ezta? Esnatu bezain pronto, mugikorra hartu, batzuk esango duzue, bueno, baina iratzargailua itzali barko dut, ezta? Bueno, baina hori eta gero, zenbat denbora, ez? Pasatzen dugu pantailen atzean. Eta hemen oso importantea da, egiten dugun erabilpenaren kontzientzia lantzea, ez? Azkenean, nik uste dut egiten dugun erabilpenaren gehiengoaz ez garela ohartzen, ez? Eta horretarako adibidez, gaur egun baditugu baliabide desberdinak, eta egia da mugikor berriek orain badaukatela horrelako aplikazio bat egiten dugun erabilpena neurtzeko, zenbat denbora igarotzen dugun aplikazio bakoitzean, bestela adibidez, beste tresna interesgarri bat izan daiteke quality time, eta honekin neurtu dezakegu egiten dugun erabilpena, ez? Eta nik gonbidatzen zaituztet, begiratzera, ze nik neuk kriston sorpresa hartu nuen hori lehenengoz ikusi nuenean, nire pertzepziorako askoz erabilpen txikiagoa egiten nuelako eta kontrolatuagoa, eta ikusi nuen eset, zenbatetan gertatzen zaigu ez, TikTokera sartu edo Instagramera historiak ikusten jarri eta esan, bueno, 10 story edo 10 TikTok bakarrik ikusiko ditut, eta azten gara pasatzen, eta batean ordu bete pasada, ez? Eta, bueno, zer egiten dugu, edo jendeak zer egiten du laikak eta lagunak izatearren, ez, sare sozialetan. Bueno, askok beraien bizitza arriskuan jartzen dute, jakin badakigu ja, orain dela urte batzuk, heriotza arrazoien zerrendetan, adibidez, selfieak ateratzea sartzen dela, ez, horrelako zerrendetan. Azkenean, gure bizitza askotan arriskuan jartzen dugulako horrelako edo laikak edo lortzearren. Eta askotan, zer egiten dugu ere, edo zer ikusten dugu gure lagunen profil digitaletan? Maitasuna. Inspirazioa. Dibertsioa. Hau da, maitasuna, dibertsioa, inspirazioa ikusten dugu, zenbat bidai egiten ditugun, ze kontzertutan egon garen, zer gozaldu dugun, zer bazkaldu dugun, zer afaldu dugun, zenbat momentu elkarbanatzen ditugun gure lagunekin, nola zaitzen garen, tajak ere edo erronkak ez, egiten ditugu sare sozialetan. Euskara bestien taja, jetxi behatz bat ezagutzen duzun abesti bakoitzeko. Zaparra da goitik bera, bazalpoka potxingoan, Azuko ez dugun udara, hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Bela emara zuri zure begira, zenako benida, munduak konpontzea. Hau da, dantzak, ondo pasatzeko momentuak ere badaude, baina askotan ere, errealak ez diren gorputzak eta agertzen dira, ez? Eta hau oso importantea da lantzea, askotan guk edo guri pantailaren bestaldera heltzen zaigunak eta realitateak ez datozelako bat. Adibidez hor, eskumako irudi horretan, agertzen den hor ikusten zuen mutil bat kamiseta igotzen, kasu horretan hor dituen kuadradituak makillajearekin egin ditu, ez? Eta bueno, askotan horrelako trukoak erabiltzeak urruntzen gaitu errealitatetik. Eta ez hori bakarrik, gaur egun, zenbat filtro, zenbat gauza ditugu, zenbat baliabide ditugun, azkenean gure errealitate horretatik urruntzeko. Eta azkenean honek guztiak zer egiten du, nolabait edertasunaren irudia distorsionatu egiten digu, ez? Gure gaur egun daukagun edertasunaren irudia guztiz distorsionatuta daukagula esango nuke, azken finean eta hau gero eta gehiago gertatzen zaigu guztioi, iruditzen zaigulako polita existitzen ez dena, hau da filtro pila bat dituzten argazkiak, eta gero eta iruditzen zaigu itxusia
errealitatea, ez? Eta hau, zoritxarrez gero eta gehiago gertatzen zaigu, noski orokortzen ari naizela eta badaudela pertsona batzuk gai direnak honi aurre egiteko eta honetaz paso egiteko, baina egia da guztioi hartzen edo guztion eragina duen zerbait dela, ez? Orduan, esan dezakegu sare sozialek errealitatearen bertsio editatua erakusten dutela, ez? Askotan irudikatzen dugula, ez garen hori, ez? Besteei erakusten diogula nahiko genukena eta ez daukaguna. Eta hemen oso interesgarria den beste ideia bat aurkezten dizuet, eta da pertsonok gure identitatea nolabait autobeaketa eta konparazioaren bitartez eraikitzen dugula, ez? Nolabait, askotan esan dugu edo komentatu dugu sare sozialetan besteen erakusleioak ikusten ditugula, besteen eskaparateak, ez? Eta hor egoten da bertsiorik onena, argiekin, filtroekin, eta bar, ez? Eta askotan pertsona guztiok daukagu gure denda ostea, ez? Ere intimitatean mantentzen dugun hori, edo askotan gure vulnerabilidadeak besteei erakusten ez diogun espazio hori daukagu, eta zer gertatzen da, askotan konparatzen dugula gure denda ostea besteen erakusleioekin, ez? Eta orduan momentu horretan beti galduko dugu, ez? Konparatzen ari garelako, benetan errealitatean existitzen ez den zerbaitekin. Zentsura. Antsietatea. Segurtasun eza. Bakardadea. Eta zentsura, antsietatea, bakardadea, segurtasun eza, askotan zaila izaten da sare sozialetan horrelakoak aurkitzea. Eta hemen, egia da, gero eta influencer, youtuber, gehiagok, nolabait ikustarazten ari direla horrelako egoerak eta osasun mentalarekin zerikusia daukaten arazoak eta zailtasunak konpartitzen ari direla, eta hori interesgarria da ere bai, ez? Azken finean denok ditugulako gure vulnerabilidadeak eta horrelakoak konpartitzea ere garrantzitsua delako. Eta adibidez Instagramek orain dela oso gutxi hau garatu du, oraindik ez dago euskaratuta, baina asmoa daukate euskaratzeko, jartzen badugu edo bilatzen badugu Instagramen hashtag depresión edo ansiedad, agertzen zaigu hor eskuman ikusten duguna, ez? Aukera ematen digu lagun batekin hitz egiteko, edo profesional batekin zuzenean hitz egiteko, edo testu eta informazio desberdina bilatzeko aukera ematen digu. Eta, hori interesgarria da. Eta nolabait ere, sare sozialetan ematen diren eraso desberdinei aurre egiteko, ditugu bestelako profil interesgarri asko, ez? Adibidez, seguro ezagutzen duzuela, edo askok ezagutuko duzue kroketamente profilak, hemen gordofobiari aurre egiten zaio, beti umore txu, edo adibidez, edertasun ereduak zalantzan jartzen dituen beste eta parodiak egiten dituen beste Instagramer oso ospetsu bat, Celeste Barber da, eta berak nolabait irudikatzen ditu publizitatean eta Instagramen agertzen diren iragarkiak eta irudiak erreproduzitzen ditu ikusteko zein den errealitatea eta horrelako lanen ostean agertzen denaren artean, ez? Edo arrazismoari aurre egiten dioten profilak ere, afrofeminas adibidez, oso kaineroak direnak. Eta, kontuan hartu behar dugu ere, plano digitala bilakatu dela erasoentzako espazio zoritxarrez oso ona, ez? Hau da, orain dela urte batzuk egindako ikerketa batean, segurazki gaur egun portzentai hauek pizka bat altuagoak izango direla, baina Twitterren, adibidez, egiten diren komentario guztien artean ikusi zuten 42%, ia erdia, iraintzeko, molestatzeko edo mehatxatzeko asmoz idatzitako
tuitak zirela, ez? 5 milioi komentario edo txio baino gehiago, gorputz irudiari buruzko tuit edo txio negatiboak zirela. Eta salatzen zuten pertsonen 10% eta 30%aren artean bakarrik salatzen zuten. Orduan ikuste dut hau dela kontuan hartu beharreko gauza bat. Eta zer gertatzen ari da, azkenean inork ez duela ezer egiten, nolabait sareetan denok ikusten dugu amorrua eta ikusten ditugu erasoak non nahi eta egunero, eta ez dugu ezer egiten horren aurrean, nolabait gero eta pasiboagoak bilakatzen ari gara, orokortzen ari naiz, noski, eta badaude eragile batzuk eta pertsona batzuk nolabait honi aurre egiten saiatzen ari direnak eta lan handia egiten dutenak, eta askotan gertatzen den beste gauza bat da, zehozer egiten dutenek eraso gehiagorekin egiten dietela aurre, eta ez dagoela bestelako lanketarik. Eta, klaro, hau guztia zergatik gertatzen da, nolabait mugikorrek eskaintzen digutelako segurtasun maila oso altuak, hau da, gure etxean egon gaitezke lasai-lasai, pantaila baten atzean, eta hori seguro sentitzen gara, ez? Aurrez aurre esango ez genituzkeen gauzak esatera ausartzen gara askotan, mugikorretik, eta normalean gatazka bat baldin badago, espazio hauetan normalean ez da konpontzen, ez? Eta beste ezaugarri importante bat da, ez dugula bestearen aurpegia, bestearen erantzuna ikusten. Nik segurazki norbaiti zerbait esaten badiot eta ikusten badut bestearengan inpaktu negatiboa duela, minduta dagoela, negarrez hasten dela, segurazki nire erantzuna moldatuko nukeela eta seguruenik barkamena eskatuko niokela, ez? Orduan, orain dela urte batzuk, martxan abiatu zen, jarri zen kanpaina hau, eta proposamena zen horrelako erasoak ikusiz gero, ikurra hau, Rewind ikurra erabiltzea. Hau, zein zen helburua, nolabait, hau ikusterakoan, mezu hori idatzi zuenak hausnartzea, berriro pentsatzea idatzitakoaren inguruan, zer eragin eduki dezaken pertsona horrengan, eta bat. Eta ikusi zen, 120%ak barkamena eskatzen zuela, eta ia 150%ak ezabatu egiten zuela komentarioa. Orduan, argi geratu behar dena, da plano digitala, plano analogikoaren islada dela. Hau da, plano digitalean gertatzen diren gauza gehienak, plano analogikoan ere ematen direla, baina ezaugarri biderkatzaileekin. Hau da, ze plano digitalean gertatzen den guztia askoz azkarrago doa eta zabaltzea askoz handiagoa da. Hortaz, oinarrizko gauzak lantzea ezinbestekoa da, plano digitalean ematen diren arriskuak eta zailtasunak ekiditeko, ez? Orduan, egon daitezken ondorioak eta aukerak ere ezagutu behar ditugu, bai plano analogikoan eta bai plano digitalean, pantailaren bestaldean igarotzen dugun denboraz jabetu behar gara, bai, kontzientzia hori landu behar dugu, ez egin nahi ez duzun ezer, ez sentitu behartua, ez dakit, irudi zehatz batzuk bidaltzera, edo erantzutera modu batean, edo bestera, edo igotzera zurekin bat egiten ez duen ezer, errespetuz jokatu eta gogoratu behar dugu, azkenean mugikorraren atzean pertsonak daudela. Eta lehen hasieran esan dugun ideia, ez? Azkenean plano digitalean gertatzen diren gauzak gorpuztu egiten ditugu, sentitu egiten ditugu. Eta mugikorraren bestaldean dauden pertsonek ere sentitu egiten dute. Eta ikasi behar dugu gure burua babesten, baina gure bizitzako esparru guztietan bezala, ez? Eta orain hurrengo hitzaldian nire lankidea edo nire kidea Maiderrekin aukera izango duzue zenbait gako ikasteko honen inguruan, nola babestu dezakegun gure burua. Eta, online zen plano analogikoan disfrutatu,
Anistasuna baloratu, hau da gako oso importante bat, azkenean saretan ematen diren eraso guztiei aurre egiteko, eta elkar zaindu, bai, zaintza ere ezinbestekoa dugu plano digitalean, eta ziur norabide honetara baldin bagoaz, bestelako gizarte hobeago bat eraikiko dugula denon artean. Eta bueno, hau izan da azkar kontatzeko nuena.